criar, educar, cuidar y proteger. Y además informarles, escucharles y tenerles en cuenta. Y, por supuesto, una lucha activa y continua contra cualquier tipo de violencia hacia nuestros menores y hacia nuestras menores. Con la aprobación de esta Ley de Infancia y Adolescencia reafirmamos nuestro compromiso de situar a las niñas, a los niños, a las adolescentes y a los adolescentes en el centro de todas nuestras acciones y de todas nuestras políticas. Gure compromisoa hori da, aurren eta nera alde lanean jarraitzea, hori da gure ipar horratza. Akordio zabala dugu lege zabal batentzat, elkarlanaren ondorioa, lanketa sakon baten fruitua da, eta guztiok egin dugu esfortzu handia. Mercedes, ez ez aztu aurrek eta nerabek beraien iritzia emateko eskubidea dutela. Euskal Lankidetzaren eredu dezentralizatua erreferente da mundu mailan. Mundu mailan erreferente. Euskal gizartetik sortua, euskaldunon elkartasunaren erakusgarri eta gaur ikusiko danez konpromisu politiko zabalaren jabe. Gaur Posiqueombardebu, acordioan anoñarri tutaco, política ona e guiñes, lanquide tal ta carta suneraco, euskal legue ombat on onarcera goazeta. Como decía, la nueva ley vasca de cooperación y solidaridad se asienta en principios y enfoques transformadores, sí. Y a la vez establece medidas concretas y efectivas, como por ejemplo que el presupuesto de la Comunidad Autónoma Vasca vaya a destinar anualmente al menos el 0,7% de su gasto total a estas políticas, o que comprometa al Gobierno vasco a aprobar normas especiales que regulen las ayudas y subvenciones en este ámbito, a fin de agilizar y simplificar los trámites burocráticos. Son avances que demuestran el sólido compromiso de este Gobierno con el sector de la cooperación al desarrollo y toda su actividad. pertsonen eguna da legebiltzarrean. Pertsona ugari eta anitzen eguna. Umeetan erabeen eguna, munduko baster txirotuenetan bizi diren pertsonen eguna, lankiretza eta elkartasunean murgiltzen diren pertsonen eguna. Transsexual, transgenero, intersexual edo genero eta seksu anistasuneko pertsonen eguna da gaurkoa. Oso adierazgarri polita benetan gaur justu otxaiak amabost, Transpertsonen diskriminazioaren kontrako legiaren aldaketa aprobetzen dugun egun honetan, duela zei urte ekaik bizia eman zuen. Ez dago parabola ederragorik. Horregaitik, gaur, inoiz baino gehiago, legebiltzarra da beraien etxea, guztion etxea, ekairena, deborarena, iraiderena, anetxikiarena, zarairena, aresena, mirenarena, ionena, igna babelena, asmirena, irenena, elazarretan arena, bearena, aingerurena, eta hemen eta kanpoan gaur posiz zaudeten guztiona. Gaur kolorez, anistasunez, biziaz eta eskubidez bete da areton nagusi hau. Lege hau izanei izena ematera dator. Pertsonak bere anistasunean izendatzera dator. Pertsonei eskubirak aitortzera eta bermatzera dator lege hau. La ley que aprobamos hoy ayuda a seguir poniendo nombre a lo que existe, ayuda a distinguir personas e identidades diversas, a reconocer y ampliar derechos. Esta ley no se aprueba contra nadie, sino a favor de las personas, no borra a nadie, sino que reconoce y acoge. Y a pesar de lo que digan algunas personas o colectivos, esta ley no resta, suma, no divide, multiplica.